Ator kantari oier. Bueno, aste honetan ikusi dugu, ez? Parte hartzi egon dala. Bueno, ni bakarrik ez dutengo hau tartia, ez? Piskatan hartzi nengo, ez? Hemen taldien gauz, taldien gauz. Taldien gauz, seguru? Bai. Bai, aparte hartzi egon da neikotxo, ez da? Sarietan eta okinju erantzun neikotxo. Ez que penien, nik sare sozialak ezin sinduaz jarraitu da, nau pizkat, esaten dana... Ba hori eskertzeko da, bentset badabil jentie parte hartzen, eta emoten dau ez, oier ator kantari oier tartiek, badeko lapur bat feedbacka, ez? Bai, biziat ikusten du jarraitzen da biela, eta bai, gentiek bere erantzunek emoten zen bitartien, gugomen jarraituko gure oierregaz. Da, ipatzeko bai, okinu mezu bat Facebooken irakurri barik, eta antza familizak eta badabiz, ez? Ator kantari oier saio entzuten, da idatzizkue horregaz barre pilo bat ina bezala, da ina bela olako hauren sexino propizio antzeko bat edo, eta... bai, etxien, indabe... Bai, da eskerrik asko entzutiarren, da eskerrik asko kompartitziarren. Ator kantari oier 2.0. Ba. Edo lako zeste. Jolas barrezi, bai. Ba, igual honna izango zan, aurreko audizue rekordeti, ez? Egin zen zan. Bueno, tamales ezin dugu. Arazoak, xamamesen. Joder, tekniko gaur luziute da bila. Oin bezkuaz, lehenko gesto garen jain dozku. Bueno, bestela errez dau, ez? Joizue aurreko ganea dau bidizue egon da, partikularrien. Bueno, YouTubeen da sari tanbe badeko zue. Ator kantare oier laugarren asan, ez da? Laugarren asan, bai? Laugarrena, da bertan deko zue. Kantie, itxan, teknikue deko hemen berrien. Paupa, tekniko, Bagoiz mejoretan, Bai. Jo, la izia irratizia la hostia. Ator kantari oier. Aupa tekniko, eskerrik asko berreskuratziarren ator kantariko abestize daupa. Honena da, zietz astuten neukela, zintzan. Baina eskizan naztu lehik honako gauza bat. Da, ondino nik ez da gizinan, Ez da gizinan? Ondino ez da gizinan, erantzune oierrek atxekin esku. Susmorik? Nik arrapetzet, baina inoz, gogorra da. Latza, benetan. Benetan, bai. Ba, ez dakit. Ni pixkatu da nagon dino, igual honen esengo daia, kanta originala entzutia. Bai. Zuzenien, dano jakin guzein dan, gero esan gu, baina... Dale, tekniko. Ia, hemen dego. Bueno, ba, argi dau, ez? Izaron la felicidad kantu izenda azte honetako kantu izkutu, Argi dau, oin bai, claro. Ez que ipinen dugu nien ja, oier da... Kanta originala, ez que... Itzela. Hori da, Maxibun Cookie, total. Terrible, Ba, brutal abestiz, Aupa oier. Hori da, eskerrik asko zuk ikin duzun tartiagatik. Ekarriko zaitu egun ematen, ez? Elkarrizketa bat egin. Bai, oier etorri bierda. Bueno, uste dut kamarilla... Bueno, ba hori, grabauko. Txau, lehenko gogora zibiku, saber zer zan sorteu edo zer sari zan, ez da? Hori da, amatza fisioterapiak... Eskeniko, masaje bat. Izango zan, sarille, eta bueno, gaur inusentien hor. Gaur igual asierri. Asier, bai, aurrekuen. Inusente, tintikitin. Esku itzelak egik, Ja, kabiduketa. Ia, masaje, amatzan sesiño bat. Da irabazlie da. Garazi Uriarte. Aupa, Garazi, zorizionak. Ze pasetan da Garazi gaz hemen, dana Garazi. Bai. Eurreko azten be Garazi zen zan. Bai.
Ba, ez da autongorik, hemen grabetan dabile teknikue. Ondo ikusi da, kamaran? Bueno, bai, espero da egun baietz. Ba, bueno, soy una garazi, hordeko zu amatza fisioterapiak emoniko masaje bat. Disfruto dizule, eta, bueno, hasiko gara hastiongo Lehiak eta barriz llegaz, así que oier eta tekniko martzen dauzen nien. Da, sarixi. Estos ondino martzen. Hori da, sarixi aipatu biku ez da. Claro. Lorartien proiektu pertsonalak eskainiko sari bat eukogu. Haupa, Lorartien. Bai, jungo la sarietan esango zein dan, ze, jo, eskain gara improvisago geupestak igule, sarille al 100% zer dan. Baina, zozer badau. Poltsi edo, ez? Poltza bat, horren susmueko gu, baina zeran esto eskun ondino konfirmeu, ba. Bueno, baki gune da, poltsak eskuzeiniku edizila, ez da? Poltsak eskuzeinico poltsak, diseño eskuek, eta... Material ekologikuek. Hori da, importante. Ba, bueno, sari elegantien guen bai, ez da? Nibela badeku, laizia irratiko ator kantari oier lehiaketan, da, bueno, entzun da egun kanti eguel. Ander, zuke monpasu ez usara narradora eta... Venga, técnico, emoiok. Oh, boyer. Sus morik. Nik ez teko zer esanik, Jo, nik hasi giran pentsatu latzenen lastana. Baina, ez que gero eskema guzti llega portu. Edo ACDC Highway to Hell, edo zizileke. Bueno, oin arte euskaldunek izan di, ez? Nik esango txuet ganea, egon nintzen, grabazioen egon nintzen entzuna ben, eta benetan dinot, enazela korretan, eta ez dut errapetan zein dan, imposible. Imposible, ez que, jo, oso gatxi pingen dozke guri oierrek, eh? Bai, oierre, bueno, abile da horretan, ez da? Joku emotetxe, joku eriberari, ez da? Ez que, uste gu dala gure laixi hartzen magazineko, oza, famosuena, bera injakule. Protagonista. Ba, gainera hori, Euskai Erratian Joseba Arginan noaz tartetxo bat usto lortu dauela, así que, jo. Barri dontxungo? Ia ba. A ver, teniku ebierri neku, piniku ez, Ander? Bai, gabiz, jokoskan po. Txungu. Bueno, da hoi zenda. Bardin geratu gara. Bai, latzenen lastana ez da, Ez da. Da Highway to Hell ez dut uste danik, Ba, bueno. Ba, zuen eskuetan garatzen da, entzulioak. Hori da. Bota sarietan, ez da, erantzune, Ander, ez da? Hori da, Lorartien proiektu pertsonaletik bere poltsatxu irabazi gure bauzue, bak, sare sozialetan emon zuen, idatzi zuen erantzune zein dan, edo bestela, barri edo esango gut, WhatsApp bidez parte hartu aldo zuela. Parte hartu dozue, da zenbakize, barri edo esango beratzi 5 4 0 3 7 beratzi 7 esan guruzuna, WhatsAppetik. Hori da, idatzi zue telefonotik, edo... Traola kantari, eta, bueno, taldien zera, eta, bueno, danak esan. Eta, bueno, hau izen da gaurko ator kantari oier lehiaketie, eta... Eurreteniko, hemo musikeri. Me invade la curiosidad, tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad.